Gernikaldeko eskualdeko enpresek, baldin eta 10 langile edo gehiago badituzte, Asinnova programaren aholkularitza espezializatua jaso ahal izango dute. Produktuan eta negozio prozesuan berrikuntza dakarten mikroproiektuetarako. Fabrikazioa, logistika, merkaturatzea, administrazioa eta finantza alorrean. Lanbide ekimenak zentroak, ekimen hau bultzatuko du, bere eragilea da, bere sustatzaile den Esprit Innobaskerekin sinatutako hitzarmenari esker. Asinnova da, doako aholkularitza espezializatutako zerbitzua. Helburua, enpresa lehiakortasuna hobetzea, industria enpresetan eta industria prozesuarekin lotutako zerbitzu enpresetan berrikuntza ez teknologikoa bultzatzea, soluzioak identifikatuz eta ezarriz. Horixe, Jon Lejarraga Lanbide Ekimenak erakundeko presidenteak esandakoa. Innobaskek, Esprit taldeak eta Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapen, jasangarritasun eta ingurumen sailak bultzatzen duen ekimena da. Egiten den eskaintza erabat doakoa da, 50 orduko aholkularitza espezializatua ematen da. Halaber, eskatzaileen eskura jartzen da, Asinnova agente baten esku, Lanbide Ekimenaken esku, laguntza prozesu osoan. Tramitazioak administrazio karga minimoa dakar eta emaitzak 3 hilabeteko epean lortzen dira. Enpresek euren beharren arabera 8 mota hauetako 2 mikroproiektu egin ahal izango dituzte gehienez. Ekonomi finantziarioa, produkzioa, logistika, barneko administrazio prozesuak, pertsonak, bezeroak, merkatu berriak eta produktua. Aholkularitza hori jaso nahi duten etek eskualdean duten erreferentziazko agentziaren bidez eska dezakete. Lanbide Ekimenak. Asinnova 2021 programan eskabideak aurkezteko aurreikusitako epea abenduaren 2an amaitzen da.